Y para alguno que venga de vueltan Planet Base jokoarekin eta hemen utzi genuen egiten ari ginela hemen egin genituen plaka solar berri hauek energia arazorik ez izateko eta ez bana hiltzarto gure arazo larrien araintze bertan da piezak egitea hauetako piezak egitea, sortzea horretarako bioplastikoak behar ditugu eta bioplastikoak egiteko hemen hau behar dugu, hau baita be, hau behar dugu bioplastiko bat behar dugu hor janari erasoak nahiko ondo konpondu ditugu azkenengo segunduan Inda por mineral, ondo Omen dabil bere burua zeintzen, ongi janai horte dikogu, bale arazo larriena da, hau bale, beharko ditugu, hau operatzeko zer behar du ezen gertuko dut behar du langilea bale, eta hau behar du ingeniaria aldiz bale claro, eske janari izbe pizkat eskaz gaude nahiz eta orain txertan nahiko ondo egon horrekurtsoak orokorrean nahiko eskaz gaude ui zur bilibili den hori iaia dekogu hemen beste deskonfresio bestial bat eta landare gehienak gaude hor super txarto gure landare zaindaileak hor dabiltzate gure biologoak nahiko ondo doazte batzuk, bale pizkat harinago, pizkat kaina emango dio gauari nos hemos quedado sin recambio, zer kriston putada da energiaren atletik, osea ya aldituzue produzitu lehen bailen hemen piezak, porque hori ez da oso ona, momentuz ondo dode eta pare bat egun aguantatuko dute hemen ato trapo, baina kontau ia eguna hasi da uste dut hori putada pizkatxo bat bale, zer eskoa da bale, adekote bat joder, 30 ostia ez gara heltzen ezin dugu ezer hartu, hemen kagoen dieki putada eske bat entzuke plastikoren bat ama berdin, ezin dugu ezer hartu, ez ditugu errekurtsorik hemen ez ditugu errekurtsorik, ezin dugu ezer egin hori kriston putada da, energia be, ostia, eskaz gabilz energiaz, Joten da, ez, hori nau energia, ostia, Zarendik ez da behar dugu beste bateria bat, bai edo bai hau itxaliko dugu, momentuz ez dugu behar hemen daude egiten behitu horrekambioak, primeran hau itxaliko dugu, ez dugu behar eta beste hori bai, biplastikoen beste hori bai aldugun energia gehiena aurreztu behar dugu, momentuz eben ez daude zer egiten, beraz hau itxaliko dugu eta listo, apagoia bueno gutxi hor, baina ondeko 44an ia gau oso aguantatu du, hori ona da eske burdine honetarako behar dugu eta haue ufa hau behar dugu egiteko zera esango dut gure botikin mediku propioak egiteko momentuz igual genduko digu prioritatea ea beste honetan sartzen diren jota fuego eta egiten duten erlamentare, osea komponenteren bat, oran hori hasi dira energia hartzen, ongi
Pintxe energia produzitzen hasten direnean, primera, baina bitartean, letxez. Gaude energia produzitzen, primeran. Eta hola mantendu behar gara momentuz. Bioplastiko, nun, bioplastiko bat ikusten dut ordeko gula. Ez dakit nun, baina bat. Eta hori hona da. Bat zeintzen. Beste hau zeintzen. Zeintzea behar dute. Hemen daude egiten komponentes, joan dira, eske ezin dugu komertziatu horrentxe bertan. Egia esan da, hau momentuz itxaliko dut. Zeren eta kolonoak ez ditu ekartzen momentuz. Orduan burdina aurreztu behar dugu eta amaitu dute ja. Burdina aurreztu behar dugu eta egin behar dugu zonalde alarmetarako eta abar. Eta hori da hemen, hau. Txikiena bi burdin eta bi bioplastiko behar ditu. Hemendik egitea primerako izango litzateke. Ondina lau, txikiarekin soberan dekogu esan da. Plastikoa zertarako erabili dute, eta gauza txarra. Ez dakit nola joan den, bioplastiko hori. Ez dago material hemen. Hor erdionde hor ditxarto goaz, hor kilikolo, janaria beha amaitzen ari zaigu. Justo ibiliko gara, hasiera pizkat gogorra egin dut. Eta justo ibiliko gara. Neko justo esan da. Gutxinez hemen ditugu lau biologo, jode, hori nahiko ondo dagoela. Janaria printzipioz lortuko dugu. Ez da egongo arazo askori janaria lortzeko. Naiz eta eskasa izan. Lortu bali izango dugu, hori ona da. Hori beti da ona. Janaria izatearen alargoetan, jo, hemen daude burdina ateratzen. Osa, hemen daude burdina egiten. Eta behar duguna da bioplastiko. Horretarako landare hauek eman behar dute. Justo zeintzen ez dauden landare hauek produzitu behar dute. Eta produzitzen ez duten bitartean ez ditugu plastikoak, bioplastikoak. Dagoen erabakarra bioplastiko esateko da komertxoren bidez, baina, klaro, komertxorako besteko gubezo hor gauza osonik, esan dezagun. Eta bai, hemen lortzen dugu bioplastiko bat, pero bioplastiko batekin, en fin. Ja, badakit ez dikogula. Badakit. Egin dezakegun beste generadore txikitxo bat, beste apelatzeko forma basika bakarra behar duela. Bueno, bibe burdina gritxartzen ez dugu behar. Bueno, bi hemen eta este bat hemen hiru burdin. Ez dela zer gutxi, baina bueno, gutxienez energia pizkat pilatuko dugu eta hori ondo etorriko zaigu, beti. Zeran doa egun aiaia bukatu da. Ordua burdin eramatera.
janari eskasa, baina bueno, momentuz aguantatzeko ematen digu. Eta justu eta ez izatea oso kalitate honekoa, gutxienez. Hauek ez badituzte zaintzen, txarto joango gara, Badakit, ez ditugula errekurtso medikurik hemen zer gertatzen bada oraintxe berton aurrera ateratzeko. Tren ja zigara kontsumo. Jode, zur bat popurtuta dauka. Fuf. Bara momentuz, bez. Zur bat apurtutarekin marten, etxo... Zaki nola egingo duzun, baina... Oso ezara egongo. Hemen konexioa egingo du, errikatuko du edo. Vale, ongi, eta hemen falta zaigu beste hau. Bi burdin. Bi burdin, ez dakit nola atela bi burdin, Ateratzeko dekogula, osea, burdin mehia badekogula. Ia esan da ingo dena da hau gelditu momentuz. Hemendik aterako dira eta lan hasiko dira prozesatzen burdina. Burdin mehia soberan dekogu. Joder, errekin bost burdin emango digu. Holan gutxienez eta energi pixka bat aurreztuko dugu baita ere. Era berean momentuz baliteke hau itxi eta utzi dezakedala. Ikuste. Eske bioplastikoak ez ditugu benetan, hori kriston putada da. Beitu, hemen dago almidoi pixka bat. Almidoi hori bioplastikoan bilakatu dezakete eta hemen egiten dugu hau eta orduan hasiko ginateke gure kit mediko propioak egiten eta hori ondo etorriko litzateke. Primeran etorriko litzateke. Badakitxo ez ditugula rekurtso sanitarioak. Hau delanean, bioplastikoekin ondo. Zo aguantatuko gau osoa energiarekin, baina bueno, gutxienez ja bioplastikoa egiten duten. Hor ebiliko da, Hor ebiliko da. Son kritikaz, ja, dagona da, dagona da. Beitu, lortu du egitea, ondo. Horrein bioplastiko horrekin ja hemen jarri dezakegu eta hau egin. Eta ja horrekin hasiko gara... Zera, aterako zait, botikin medikoak eta bar egiten, hauek sendatzeko adibidez. Energi gutxi buduzu itxan dugu, Ia, galzorian gaude. Eta jagongo da ingeniari bat. Eta ingeniaria garrantzitsua da bizilik ateratzea hortik. Hau medikoa behar du, bai. Teorian medikoak baditugu, ezta? Bai, batekin soberan. Eta horrekin ja egin ahal izango dugu... Eta da medikoa daukana ez da bajadora, bale. Ja litxerako izango litzateke medikoa izatea oina... hori jodi duta. Aputu da... Lobota. Puta da. Ezin bat goaz grabatzen? Menor minuto, ongi goaz. Eguna joan data. Gutxigatik ez dugu aguantatzen gaua, pentsa. Neko gutxigatik. Hau eginda soberan izango dugu, hori ez. Hau eginda soberan izango dugu gaua aguantatzeko. Vale, hori konpondu dute. Hone
ondo dabil, hau nahiko ondo dabil, eta hobe, hau izango horrengokoa konponduko dutena, baina bueno. Beste nira ja biraka. Janariz ja hobetzen goaz, ematen duen espizionak izkanaka, hobetuz goaz. Hobetuz. Rato komertzio nabe bat. Egingo konfiskatu eta rapatuko gaitu. Burdina, almidoia eta dirua. Amairu. Janari erdia salduko dut. Behar bada nahiago dut hau eta diru pizka bat hartzea. Hola bioplastiko batzuk egingo ditugu. Eta egin dezakegu alarmen zona hori. Nahiko interesgarria izango litzatekeena, egia esan da. Holan tormenta solarrak edo etortzekotan alerta pizten duzu eta sartzen dituzu barrura. Eta ja barrutik holan ez dira ateratzen. Hori oso interesgarria litzateke. Vale, gune hau ere emango diogu prioritatea, behar dugula, egia esan da, gainera. Dekogur landare bat. Daño irreversible, el bot... Bueno, hobeto, material burdin bat eta bioplastiko bat ustut ematen duela. Esan da biltzartu, bai. Burdin bat eta bioplastiko bat. Oentxe bertan nahiago dut hori. Eta hemen kaina emotea hauei. Beste zer baino, zer ondo hau. Vale, bi janari falta zeiera matea. Onto ondo guanez janariaren aldetik, oraintxe bertan, egia esan da. Asko betu dute landa. Hor burdin eramaten dute, zurazki ona, hau eraikitzeko, eta ja hau behin eraikita gau oso aguantatuko dugu primeran gainera. Beste eman digute, behar duguna. Mira, ja suerte izango litzateke ingeniari esatea, ez, medikoa. Bitun da zertan dabilen medikoa. Horrekin konpontzeko zerak ez ditugu. Hemen prioritate eman behar diogu, para fitziko diogu prioritatea. Hau langileak dira eta hau dira ingenioak egia esan da, ez du zer ikusirik. Osea, behar den langilea ez du zer ikusirik, orduan berdin zaigu. Ea hemen egiten duen... bioplastiko bat behar du ere, ostia. Ostia. Ba... Nola eramaten duen bioplastikoa. Hona gora, bai, hau prioritate handiagoa dauka. Bai, ondo hautatuta. Horretaren sartuko du hemen sartu beharren, ja bat zer la hostia. Izango da la re hostia hori. Te digo yo. Menbi eta hortik beste bi gehiago daude, burdin, ordun. Eitu janarixa, pizkak gainezka azten gara ibiltzen, ondo, hori hona da, hori gauza hona da. Bot konstruktor, konpondu botatxo. Notorriko zegula, bestera... Igual erreziklatuko dut, Erreziklatuko dut. Emango digula burdina eta bioplastikoa ondetorriko zaiguna, egia esan da. Ez eta... Azkenekoetan da, aguantatuko du beste rondatxo bat, beste bi rondatxo eta akabo, osea, berbizitzelko da hor. Nahiago dut honain aprobetsatu, pizka eta hor kilikolo gabiltzala. Nizite ingeniari bakarra izan, eta hori arazoak ekar ditzakeen. Hemen hau badago prest ingeniariaren txako. Eta ordua medikoa, ez? Bai,
ea sortzen duen hemen ja sendatzekoa, eta sendatzen dugu hau. Hor dabil prestatzen sendatzeko tresnak. Ongi, ba, hurrengoko saioan saiatuko gara... Zek izan bat guazen egia esan da? 20 minutu bai. Ba, hemen ikutsiko dugu saio eta hurrengoko saioan saiatuko gara ziurrena hau egiten. 2 eta 2 beharko dugu, orain zertan ez duguna hemen gabiltzelako hau egiten eta bar. Baina saiatuko gara egiten, saiatuko gara bizkat errekanbioak eta horiek konpontzekoak soberan izaten batzuk, eta saiatuko gara beste hori bitomen daude hau ja ea lortzen duen bizkat kargatzen hau gauerako, eta lan ja gaua tida baten aguantatzen dugu. Bai, primera. Justo hori hasi da eta barin kargatzen dago. Ba, ea horrengoko saioan hori egiten dugun hori, lortzen dugun pizkat hemendik hauetaz pizta soberan egon egiteko bestea, eta holan hau sendatu dugongo litzatekeela, uneko eta maseian dabil, astiro, lasaitasunez, eta esterik gabe, espero gustok izatea jokoa, gustok izan baduzuen, izuzen bar duzuen, eta hurrengora lagunok, zaindu!